Kultur arloa hemen Euskal Herria irratian. Kultur kontuen irrati aldizkaria da kultur arloa, hemen eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa. Kultur arloaren honako alde honetan bi gairekin gatozkizue, arras desberdinak biak. Batetik fikzioa baitugu, literatura, sortze lana, gaztelera zorengo honetan, alegia lehenago euskeraz zegoena, orain gazteleraz emanik atera baitu, Juanjo Olasagarrek, haren ezinezko maletak, orain las maletas imposibles bihurtu dira. Beste atala edo beste erdia historiari buruzkoa da. Historia bai iragan denbora ez oso antzinakoa, baina hor joandakoa. Frankismoa ari gara. Frankismoaren zenbait aztarna hemen geure lurralde honetan Nafarroan. Jeronimo de Ustaritz Historia Institutoaren argitalpenean bilduta dauden artikulota ikerlanak dira ezagutu nahi ditugunak. Adibidez, falangista baten ikusmoldea Nafarroko foralitateaz edo ekonomiaren egoeraz. Beraz, gatozen kultur arlo honetako geure lehendabiziko hildora. Sorkuntza, itzulpena, literaturan. Juanjo Olasagarre idazle arbizuarraren lehendabiziko narrazio liburua izan zen ezinezko maletak. Aurrez olerkiak eginak zituen, baita antzerki testuak ere, eta narrazioari helduta novela egin zuen. Lau lagun, adiskide izandako lauren topaketa, egia esan lauetako baten heriotzan. Euskal Herriko zoko batetik Londresa doaz, oraingo garaia, baina duela 20 edo 25 urte inguruko ere biltzen da. Ezinezko maletak orain gazteleraz, las maletas imposibles, Juanjo Olasagarre. 2004ko liburu bat, jendea jakingo du eta nola izan zen, aurkezpena egin genuen, eta abar. Ez dakit, azteko da 80 hamarkada eta 2004 arteko bi denbora aldi ditu, bi espazio ditu, Lakunberriarena, ni sortutako herri bat, Sakanan, eta Londres, eta da jende bat esan genuke 80 hamarkada horietatik 2000 urte horietara nola eraiki duen bere burua, ze bide egin duen, nun zegoen da nun dagoen, eta nun zegoen da nun dagoen horretan niri garrantzitsua iruditzen zait argitzea 80 hamarkadan bizi ginela esango genuke ideia handiak gidatzen zuten gure bizia, eta orain ideia txikiekin edo ideiari gabe, bakoitza moldatu behar du, bere bidea egin behar du. Eta horrek batzuk kaltetarako esaten dute, eta igual zenbait gauzetarako, baina niri interesgarria egiten zait, bakoitzak hori, marxismo hori gabe, iraultzari gabe, ez dakit progreso hori gabe, bakoitzak nola moldatzen da, nola egiten duen bere eguneroko bizia azkenean importantzeena dela. Personajeak, lau aiskide, edo aiskide izandakoak behintzat, berriz topo indute, konbentzio literario eabili xamarra, baina hor ze garai bizi izan dituzten eta nola, baina hor zesanen dugu, dialektika o konfrontazioan gauza asko dira. Bat esan duzuna, giro politikotik, edo despolitizatu batera, herri txiki, itogarritik, hiri haundira. Horiek ere badaude, gehiago ere bai. Eta gero ez dakit, sexualitatea aldetik nortzaren jakinez eta jakitera Euskal Herria edo deitu nahi duzunarekin horrekin harreman batzuk izatetik beste batzuk izatera. Eta horrelako hainbat gauza da. Eta gero ere, ni beti esaten dut, herri txikitan jaio garenok ez dugula gure lagunak aukeratu. Ez dakit patuak edo lekuak aukeratu ditugatik, orduan, eta baita ere gaztetan berde izanik gauza asko jasatetik, ja 40 urtetan ezer ez jatatera. Esan nahi dut, adiskidantza
horretan, ez? Eta gire erantzun dizuan. Bai, humorea ere, trago txarrak, baina gero humorez ere, eta, bueno, horrek amangarri, eta, bueno, ez daite, uste dut. Ez nik oso argi nakan, eta nire dutzen zait neurri baten, novela honetan kontatzen diren gauzak, bat da gure realitate politiko aspergarria, esateko modurixoa behena da, neurri batean, kontatzeko eta jasateko nik uste dut umorea behar dela, eta ez edozen umore, baizik eta umore beltza neurri batean. Ze umore beltzak nolabait ere erakusten ditu bi gauzak. Barrea eta mina ere bai, eta oinazea ere bai, orduan, bi gauza horiek, ez? Umore beltzak arrisku badu, eta absurdorantz jotzen du, eta batzutan, gehiegi karga dezakezu eta sinesgarritasuna hautsi, baina nik uste dut sustengatzen dela novelan. Baina idaztia ez zenbateraino den, eta batez honetan, zesan dugu, gure lehen aldiarekin, iraganarekin, kontu garbik eta moduko bat, ez esateatik, zuzenean mendekantza moduko zerbait izan litekela. Bueno, kontu garbitza bat, eta kontu garbitza nik uste dut oso egin beharrekoa direla, noizean ben, 10 urtetik behin edo, zer izan zara, eta, balio dizuna jaso, eta gainontzekoa, hori, eskestakit, hori da lagun batek esaten zuen bezala, ni baino gazteagoko lagun batek, beste lagun bati buruz galdetzen zianen, eta hau zer zen, eta nik esan nion, lagun hau zen UJM-koa, eta UJM zertzen, ez zekien. Mao Txetunen jarraitzaile batzuk eta esaten zian. Etzegoen hemen hurbilagoko horik jarraitzeko, araño, txinaraino joan behar izan zuten, esan dut, horrelako gauza horiek, neurri batean barregarriak izan daitezke, eta atzera begiratzea ongi da. Nik, novela honekin, izan istiotxo batzuk eta izan dituen. Nik oso urrutik ikusten dut, eta gainera asko hitz egin dut novela hori buruz, Italian 6 edo 7 aurkezpen egin ditut, eta orduan, niri orain ikusten dut, eta, ez da gaizki. Ez dut esago dela, rekopon, baina, txukuna dena gauna. Zera gazteleraz publikatuta, baina hemen bumeran efektua ere, eta nik uste hau ere interesante izan ditekena, alegia, euskaz egera, eta hortxe dago testua, oain arte irakurri ez duenak bere originalian euskaz topa dezake, oaindik ere. Ez da, efektu hau izanen ote den, batzuk igual ikusita, erderaz kuspira, erderaldunik ere interesaten zaie, beraz, interesatu behartzen eri ere. Ez dakit, da novelari bizi berri bat ematea. Hori argi dago, eta orduan, nik ez dakit euskaraz irakurriko den orain, baina, eta neurri batean novela berri bada ere, gaztelera, liburu honek azten du orain bide bat, zer egiten duen, ni ilusio egiten dit, orain astea bide bat, eta egiten baldin badu euskarakoak egiten duen adina, pozik. Zulen hautik, poesia eta antzerkilanen bat beste, narrazio moduan hau zenuen lehendabizikoa? Hau lehendabizikoa, eta orain atera da beste bat, egin dugu aurkezpena, badakizu, ez direla aurkezpenak Iruñan egiten. Iruñan aurkezpen ez bada guretzat ez bale horrezela? Ez aurkeztu benuen aurreko astean, eta hau izan da, eta Kultur arloan ari gara hemen Euskal Herria irratian da Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur aldizkarian, hotzezko, irratizko kultur aldizkarian. Juanjo Olasagarre entzun dugu hor, bere ezinezko maletak oain gaztelerara bihurtuta, hor irakurgai bai gazteleraz, baina dioguna euskeraz irakurri izan ezkero beti sortzezko testura joatea egokiago ez ote da. Beste une batera kutsine dugu gainera, Olasagarrek berak aurkeztu berri duen novela berria, izenburua duena. Beste une baterako hori, izan ere eta orain geure kultur arlo honetan historiara jo nahi dugu. Historia gertatu berri xamarrera, baina iragandakora, frankismoaren denboretakora. 22. zenbakia plazaratu du Jeronimo de Ustaritz Historia Institutuak bere aldizkari edo bere argitalpenaren 22. zenbakia. Tamen frankismoari buruzko zenbait informazio eta ikerlan topatu ditugu. Patxi Larri honek eman behar dizkigu azalpenak.
propio aukeratuta. Ez da gure aldizkarian, gure aldizkarian ere agertu dira frankismoaren garaiko artikulak, ez? Kasu honetan da hori dosierra ere, frankismoaren garaikoa da. Ez hiru artikulu eta bildu ditugu honetan, ez? Eta kasualitatea, ia esan ez da egungo konjunturari erreparatzen baldin badiegu, badirudi apropos egina dela. Alde batetik handa, lehenbiziko artikula Álvaro Baraibarrena da, eta Nafar foralitateaz, ez mintzo da, ez? Egun esan bezala hori pilpilean dagoen edo hori gaurkotasun handia daukan gaia, ez? Eta hor, besteak beste eta aztertzen da nola falangismoa eta frankismo garaian 50. hamarkadan, Luis Valero Bermejo gobernadore zibila zenak, nola saiatu zen hori ikuspegi falangista esartzen foralitateari, ez? Edo, foralitatearen da hori ezaugarriak edo ideiak eta ikuspegi falangistaetara edo hurbiltzen da saiatu zen, ez? Eta egia esanez, egungo konjunturan ere olako mugimenduak eta egon badira. Oiek, Frankoren diktaduraren lehenengo garaitsukoak dira, ez dakinik Valero Bermejo ze garaietan ibili zen hemen Nafarroan? 50. hamarkadan, ez? Hor aipatzen den da liburua 53koa da, eta garai horritan deitu izan zaiotan lehenengo frankismoa, ez? Eta lehenengo frankismokoa ere bada bigarren artikulua Jose Miguel Lana Berasainek eta idatzi duna, baina kasu honetan da jorratutako arloa da nekazaritzarena da, ez? Eta hor aztertzen da nola gerra zibiletik 53 arte edo lehenengo frankismoan da nola nekazaritzak eta ez zuen da izan da ondoren da izan zuen da garapena, ez? Eta azal dezagun ikusi behar dugu gerra zibilaren ondorioz eta ez zela sobera kaltetua gertatu hori nekazaritzaren alorra, ez? Alde batera eta hori utzirik eta hori errepresioa eta esan dezakegu hori produzio hori produzitzeko hori behartzen guztia eta ukitu gabe eta hori bere horretan da mantendu zela, ez? Eta nola ez hori erabaki oker batzuk eta edo eta ausardiari gabeko eta politika batek eta lozorroan da mantendu zuelatan Nafarroako nekazaritza, ez? Eta 50. hamarkada arte edo hobe esan data hori 50. hamarkada arte etzen nabaritu hori zera nekazaritzaren da modernizazioa, ez? Ez dugu ahaztu behar Nafarroa eta izan zela eta 20. mendearen hasieran da hori modernizazio horretan estatuan da ez igual sartzen lehena, baina lehenetariko bat izan zela, ez? Eta orduan da harrigarria da hori lehen komentatu duan hori nola sobera kalteturik eta gertatu ez den da arlo edo eremu batean da nola ez zen da garapen hori gertatu 50. hamarkada arte. Ekonomiaren perspektibatik bestea, nekazaritza ez baizik industria, eta hemen frankismo denboretan industrializatze prozesua nola izan zen. Eta berriz ere gaurkotasun handia daukan gaia, ez? Egun da murgildurik omen gaude eta krisi ekonomiko batean da, eta kasu honetan da Joseba de la Torrek aztertu du Nafarroako modelu bat edo industrializazio modelua frankismo garaian, ez? Kasu honetan da hori berak aztertzen den da periodoa eta 1955 urtean da hasi eta 80. hamarkada arte, ez? Orduan, egia esan ez da, garai hau eta gai hau eta maiz aztertu izan da, saietzetik bada ere, ez da igual hori esagungi aztertu, Joseba da hori azken urte hauetan da hori honen inguruko eta hainbat ikerketa egiten, ez? Eta berak hainbat hori zenbait ezaugarrita hori markatzen ditu edo aipatzen ditu, ez? Alde batetik handa hori izan zen hori ekimen enpresariala, gero baziren da baldintzak eta hori baldintza ere geografikoak edo, bazen ere bezaletikan ere hori erakunden aldetik apostua edo bazen nola baiteko hori autonomia edo, ez? Horrelako proiektuak eta horrelako egitasmoak eta bultzatzeko, eta ez du ahaztu behar ere langileak ere kualifikatuak ere bazio hori izan zela eta hori edonon eta ezin da gertatu, eta kasu horretan da Nafarroan ere bazen hori langile kualifikatuak eta baziren, ez? Eta pixkate hori ezaugarri horiek eta entzat harturik eta saiatzen da aztertzen
aztertzen da nola gertatu zen hori garapen industriala edo Nafarroako modelo industriala eta nola gauzatu zen. Horre zen jakin batzuk etortzen dira, uharte, eta gero kuestio bat eta nola aztertua dagoen, eta da foralidadeak ematen dituen posibilidadeak, privilegioak, esango luke bat ematek, nola baliatzen diren industria hemen jardadin errazteko, diru laguntzak direla eta ez direla talako. Arestian da ipatu dut, nola gai hau, inoiz hori jorratu izan den, gure aldizkarian bertan ere gai hau edo tratatzen duten da artikuluak argitara eman ditugu, ez? Ez dugu ahaztu behar, bai Nafarroan da bai Arabak, frankismo garaian mantendu zutela hori fiskalitateari dagokionez, eta horrelako hori laguntzak eta emateko momentuan da, autonomia edo hori aukera hori edo eta eskuduntzak edo zera aukera hori eta bazutenez eta hori gauzatu zutenez. Baina artikulu horretan ere garbi edo geratzen da etzela hasieran da etzela izan da hori kasu honetan da diputazioaren da ekimena edo diputazioak eta bultzatu ez ja ordurako eta ja sortzen ari zen da industrial bat, hainbat enpresa eta hori ja martxan da hori orduan da hori ja errealitatea eta zenean da gure kasuan da diputazioak Nafarroako diputazioak eta gauza horiek eta laguntzen ditu eta hori bultzatzen du, ez? Baina prozesua eta aurretik hori ja bazituen da bere oinarriak, ez? Eta Arabaren kasuan da antzeko parezido, esan dezakegu. Eta egia esan ez, bezaldetikan ere eta gaur egungo koiuntura ere bistatik edo galdu gabe esan behar da, 50. hamarkadan, 60. hamarkadan da, Nafarroan da ez bakarrik fiskalitateari dagokionez, eta hainbat arloetan da, batzuela eta hori autonomia bat, edo hori bere eskuta bat zituen da, hainbat erabakita hartzeko gaitasuna, eta horiek ere obratzen zituen, ez? Hala ere, zure galderatik edo, ez, ondori esatzen dut, agian, inork edo pentsa dezake, Nafarroan bertan ere, eta erregimenen barnean da, egon zitezkela bi ikuspegi, ez? Bata eta igual demagun oso ruralista, edo nekazaritzari lotua, edo aintzinako erregimena, edo garaizarrei lotua, eta beste handa, beste bateo modernistagoa edo eta hori modernizazioaren aldekoa, ez? Batean da hori jarriko genuke eta Amadeo Marko, eta bestean da zera, ez? Felix Ugarte, hau redukzionismo hutsa da, besterik gabe, ez dakit ez, irudikatzeko eta hori inorita, argi-argia gerta dakiok ez, baina egiazki, hau da, zaharra eta berria elkarren harremanetan daude. Eta bata ulertzeko eta bestea ere ezagutu behar da, eta bien arteko eta komunikazio eta hori erabateko da. Gila esker. Patxi Larrion genuen hor, Jerónimo de Ustaritz Historia Institutoak ateratako aldizkariaren aritik eta Frankoren denboretako egoera eta gertaeren azterlanak agertzen baitira. Egia esan da eta argitalpen horretan berean badira beste arlokoak, batipat tabakoari buruzko negozioa eta kontrabando eta konsumoari buruzko beste azterketa bat Mario García Zúñigak eginikoa. Oingo zementxe utziko dugu. Kultura arlo honetan, beraz, historia, frankismoa hemen Nafarroan, eta fikzioa. Juanjo Olasagarreren ezinezko maletak orain gazteleraz ere, las maletas imposibles bihurtua. Kultur arloa Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun astean behingo kultur aldizkaria da.